Kaixo ikasle, edukien sorrerarako adimen artifizial sortzailearekin lanean hasi aurretik, oinarrizko ezagutza batzuk jakitea nahi genuke. Eta bideo honetan azalduko dizkizugu. Gainera, Moodleen izango duzu azalpen bideo hau oinarritzen den dokumentua. Eta dokumentu honetan sakondu ahal zenezake bideoan azaldutako ideia guztien inguruan. Hastera goaz. Adimen artifizialaren testuingurua beti kontutan izan behar dugu. Eta beste oinarrizko ezagutzen bideoetan agertu dugun bezala, testuingurua da sormena indartu eta lantzeko oso tresna egokia dela adimen artifiziala, baina pentsamendu kritikoarekin eta ebaluatuz landu behar dugula. Gainera, adimen artifizialarekin komunikatzerakoan, hainbat elementu kontutan izan behar ditugu. Prompten bidez komunikatuko gara, eta prompt horiek eraginkorrak izateko, gako batzuk kontutan izan beharko ditugu. Kasu honetan, beste bideoetan ez bezala, landuko duguna irudiak izango dira. Landuko ditugunak irudiak izango dira. Eta helburua baita ere eraginkorra izateko irudien kasuan ere, promptetan hainbat zehaztasun kontutan izan behar ditugu. Eta promptak sortzerakoan, hemen aipatzen diren 4 elementu hauek aintzat hartu behar ditugu. Promptean esango diogu, lehenengo eta behin, zein irudi mota nahi dugun sortzea. Eta hemen ditugu adibide batzuk, argazkia, marrazkia, hemen zerrendatu dituzue adibide batzuk. Eta promptean adierazi egingo dugu. Irudiaren gaia zein den ere adierazi egingo dugu. Izan daiteke sentimendu bat, animali bat, pertsona bat, eta abar, hemen dituzue adibideak. Bestalde, irudiaren elementuak zeintzuk diren ere esatea komeni da. Sujetua zer ekintza egiten ari den, irudiaren tonua, fondoaren deskribapena. Hauek adibide batzuk dira, agian denak ez dizkiogu esango beharrezkoak ikusten ditugunak, Eta azkenik irudiaren doikuntza espezifikoak adieraztea ere gomendagarria da. Adibidez estiloaren inguruko doikuntza espezifikoak, tonu emozionalari buruzkoak, doikuntza fotografikoak, eta bar. Lehen esan duguna, denak ez dauzkagu zertan esanik, baina hauetatiken importantenak iruditzen zaizkigunak gero emaitza hobea lortze aldera. Tamainaren inguruan, eman genitzazke promptari zehaztasuna, kalitatearen inguruan, eta ze fitxategi mota lortzen nahi dugun ere, Orduan, elementu horiek kontutan izan da, kontutan izan behar dugu, beti adimen artifizialarekin baditugula limitazio batzuk. Eta kontzientzia digitala lantzen aritu gara aurretik, eta kontzientzia digitalaren aurreko elementu guztiak, aurreko bideotan esan ditugunak kontutan izango ditugu. Sesgoaren ingurukoak, segurtasuna eta datuen tratajerari buruzkoak, hizkuntzari dagozkionak eta jasangarritasunari dagozkionak. Enaiz errepikatuko aurreko bideotan azaldu direlako, baina dokumentuetan dauzkazue eskuragarri behar izan ez gero errepaso on bat emateko. Orduan, salto egingo dut informazio bilaketarako adimen artifizialdun tresnara. Eta kasu hontan, zer nahiko genduke? Zuek ikasleok mikroinformatikako sistema eta sareak erdimailako zikloan erronkan egin behar duzuena da baliabide bisual baten sorkuntza eta irudia. Sortzea eskatuko dugu, grafikoak ere sortu daitezke personalizatu, baina kasu honetan irudiak. Eta horretarako proposatzen ditugun 3 tresna dira, DALL-E, Canva eta Adobe Firefly. Ez dakit oso ondo nola oskatzen den. Eta 3 hauetatik edozein aukeratzeko aukeran uzten dizuegu ikasle hori. Eta, zer egin behar duzue? Jarraian,
gomendio zerrenda bat daukazue, bai, irudia sortzerakoan zer den gomendagarria, bai, hauek, puntu guzti hauek die gomendioak. Eta egingo duzuena da, gomendio hauek kontutan hartuta, eta ariketa egiten hasi aurretik, bai, irudiak sortzen hasi aurretik, beti saiatuko zarete errubrika bat sortzen, gomendio hauetan oinarrituta, bai? Eta errubrika honetan balorazio puntuak eta lorpen mailak ezarriko dituzue, bai? Orduan, ondoren eduki digitala sortu eta balorazio errubrika hau egin beharko zenukete, jakiteko proposatutako gomendioak betetzen zen mailatan betetzen diren ala ez, bai? Eta ez baldin badira betetzen, irudia berriz ere hobetu beharko litzateke, bai? Orduan, zeintzu dira gomendioak errubrikan jaso beharrekoak? Lehenengoa, irudi bat ez dela apaingarri huts bat, bai? Informazioa argitzeko balio izan behar duela eta irakurlearen arreta mantentzeko lagungarri, bai? Irudiak, baino gehiago sortuko dituzue, baino aukeratu egin behar da. Zenbait eta argitasun eta gehiago izan, hobeto. Ez geratu lehenengoarekin. Aztertu eta baloratu egokia den edo ez, eta bestela jarraitu. Irudiari kokapen egokia jarri behar zaio testuan, bai? Lekuaren araberako irudia sortu behar dugu, bai? Eta irakurketa arinago izateko lagungarri izan behar du irudi horrek. Orduan, testuarekin konbinatuta sortu behar da. Eta irudi bakoitzak testu txiki bat izan beharko du, bai? Testu hau oso argia izan behar du, eta testu honek ekidingo ditu interpretazio okerrak. Bestalde, kohesio edo koherentzia visual bat izan behar du, bai koloretan, estiloan, tamainan, eta honek itxura profesionalagoa ematen lagunduko digu. Eta ez da gehiegi kargatu behar, bai? Tarte zuriak utzi behar dira dokumentuan, eta irudi gehiegi ez sartu ikasle. Bestela oso kargatuta gelditzen da, eta azkenean ez da ezer ikusten. Eta bukatzeko, baita ere irudiaren kalitatea zaindu egin behar dela, gomendio hau ematen zaizue, irudiak ahalik eta definizio onenekoak izan behar dute, piserri gabekoak, bai? Eta hauek dira ikasle jarraitu beharreko gomendioak irudien sorkuntzan. Eskerrik asko.